Egun on guztioi, eta ongietorri 23. korrikara. Orain 2 urte, hementxe bildu ginen, Sant Elmo Museoan, non lehenengo korrikaren lekukoa gordeta dagoen. Edizio horretan, Euskal Herriko bazter guztiak bete genituen, ikaragarria izan zenura, orain arteko korrikarik jendetsuena, eta gauza askoren mugarri eta adierazle. Besteak beste, COVID pandemiaren osteko lehen mobilizazio erraldoia. Zuzenean 24 orduz jarraitu ahal izan genion aurreneko korrika. Baina bereziki, gai izan ginen berriro Euskara agendaren erdigunean kokatzeko. Argi eta ozen oihukatu genuen harro gaudela geure hizkuntzaz. Komunitate bat, herri bat garela. Oztopo guztiak gainditzeko gai den herri harroa. Eta hoxe da 23. korrika honen leloa. Harro herri. Harro herri bai. Eta harro korrikan. Ikusten duzuenez, edizionetako iruditeриan mise koloretsu bat erabili dugu. Alaia, festagiroa iradokitzen duena, historia, konpromisoa, ilusioa eta etorkizunaz harro dagoen herri bizia. Zorionekuak, Laboaren iruditegia, Gernika artelana. Baina zergatik egin korrika? Zerk mugitzen gaitu? Aitziber Balantzategi Bargoitia Aekako artezkaritzako kideak azalduko digu. Txalo bat. Eskerrik asko, Anabel, eta egunon guztioi. Euskarak herri aldarri alai eta tinkoa izan nahi du, eta oraindik ere aurreko korrikaren indar erakustaldia oso hiltzatuta daukagu begiradan. Baina garai honetan ezin dugu ahaztu oldarraldi batek bizirik segitzen duela Euskaldunon hizkuntza eskubideen aurka. Eta horrez gain, argi dugu administrazioek baliabide gehiago jarri beharra dutela urrats handiagoa egiteko Euskararen ezagutzan eta erabileran. Hala, ezinbestekoa da Euskal Herri osoan Euskararen normalizazioa bizkortzea. Hori dela eta 23. korrikak jasoko duen dirua, Euskal Herri osoan Euskararen normalizazioaren aldeko bere lana aurrera eraman ahal izateko baliatuko du Aekak. Horregatik, 23. edizionetan, harro bai, baina ez konforme aldarrikatu nahi dugu. Nahitaezkoa da Euskal Herri osoan Euskararen normalizazioa bizkortzeko herritarren kontzientziazioan eta aktibazioan eragitea, baina ez ardura norbanakoen bizkar utzita. Herritarren aleginarekin batera, instituzioek ardura garrantzitsua dute Euskararen normalizazioan. Hizkuntza politika ausartagoak egin eta esan bezala, inbertsioak areagotu behar dituzte herritarren konpromisoari bide eman behar diotelako. Gure desberdintasunetan aurkitu dugu berdintzen gaituena. Euskara, batzuentzat esentzia, beste batzuentzat bide edo akaso dezio soil. Baina bere aldeko jarrerak identifikatu eta bereizi egiten gaitu. Euskarak mugitzen du korrika eta korrikak mugituko du euskal komunitatea. Komunitate horri euskararen ezagutza zor zaio. Ezagutzaren unibertsalizazioa zor zaigu. Hizkuntza eskubideak bermatzeko. Aitzakia eta aurrebaldintza barik jarraitu behar dugu horretan lanean. Nork beretik. Ezagutza baita lehen baldintza hitz egiteko eta hitz egiten uzteko. Eta ezagutzaren unibertsalak ekarriko baitigu edonon euskaraz eroso bizitzea. Aeka Euskal Herri luze zabalean aritzen da esparru guztietan. Ezagutzan, erabileran eta sustapenean. Izan ere, herri osoan behar dugu doan ikasteko aukera. Eta horretarako, hezkuntza, transmisioa eta helduen euskalduntze alfabetatze tinkoak behar ditugu.
Hizkuntza politika uzarten bidez, behar beste baliabide horietara bideratuta. Soilik horrela beteko dugu gure helburua. AEK korrikaren helburua. Herritar guztiak euskaraz eroso bizitzea. Eta harrotasunez aldarrikatu nahi dugu, bagarela eta izango garela. Inori baimen askatu barik, epaiketa politikoen gainetik, hizkuntzak elkarru lertzeko sortu zirelako, komunitateak eraikitzeko. Erabakia hartua dugu. Izango gara. Euskaraz izango gara. Herriaren erabakitasunagatik izango gara. Gora AEK! Gora AEK dio Aitziberre, gora AEK eta gora korrikare bai. Egia da azken boladan euskararen kontrako oldarraldiak ugaritu direla, baina gure hizkuntza sendoa da. Eta horretaz harro gaude, korrikaz harro gauden bezala. Eta badator. Jarraian, Ane Elordi Alburkerkek, korrikako koordinatzaile nagusiak, edizionetako hainbat gako emanen dizkigu. Nahi duzunean, Ane. Egun ondan hori, 23. korrikaren leloa ezagutu barri dugu, Arro Herri, eta aldarri honek zeharkatuko ditu Euskal Herriko errepideak, Irundik hasi eta Baionara. Martxoaren 14tik 24. Jarraian, korrika honetako aurkezpen mezua irakurriko dizuet. Arro Herri, euskaraz jakin zeinez, har dezagun dimentsio orotan eragiteko konpromisoa. Herria batuta. Harrotasunez. Konplexuak gainetik kendu. Mugi dezagun euskararen herria. Ingurua mugiarazi arte. Arroadi Kantauri itsasoa. Arabako mahatz. Bardeako bustin. Arrozite Pirinioetako elur. Mehatzaldeko burdina. Elkarrekin nahi ditugu pausuak egin. Espazio berriak irabazi. Eta hitzez zein ekintzez aldarri egin. Gauden harro garenaz, eta egiten dugunaz. Bete ditzagun etxe eta kaleak euskaraz. Arro plazan, online zein kanpoko bizitzan. Arro herri eta arro korrikan. Bestalde, 23. korrikak azterketak euskaraz kolektiboa omenduko du. Zehazki baxoa eta brebeta euskaraz egiteko borrokan aritu eta ari diren ikasleak. Euskara da haien aldarria, korrikarena bezala. Eta haien ikasketen une erabakigarri batean, euskaldun gisa dagozkien hizkuntza eskubideak aldarrikatzeko autua egin dute. Horrek baina, notetan zein etorkizun akademikoan ondoriozko kalteak eragin dizkie. Haiek taldean elkartu, talde gisa jokatu eta horrela erantzuten jakin dute eta emaitzak ere jaso dituzte. Ikasketa prozesu osoa euskaraz egiteko borroka horren transmisioa jaso dute. Erreleboa hartu eta aurrera daramate, aitzinerat. Benetan jarrera eredugarria. Espero dugu aitortza hau, haien egoera ezagutzera emateko baliagarri izatea, Euskal Herri luze zabalean ezagutzera emateko. Eta harro gaude bai, Aitziberrek esan duen moduan, baina ez konforme. Horregatik, datozen hilabeteotan lanean jarraituko dugu, euskararen normalizazioaren alde lanean. Eskerrik asko eta laster arte. Orain, korrika honetako espota ikusiko dugu. Bidegurutze honetan garaia da euskaraz bizi nahi dugula aho betez oihukatzeko. Harrotasunez. Mugi dezagun euskararen herria ingurua mugiarazi arte. Arroadi Kantauri itsasoa. Arabako mahats, Bardeako buztin.
Arrozite Pirineoko elur, mehatzaldeko burdin. Elkarrekin nahi ditugulako pausoak egin. Bete ditzagun etxiak eta kaleak euskaraz. Arro egon garenaz eta egiten dugunaz. Arro plazan, online zein bizitzan. Arro herri eta arro korrikan. Ikusi dugu espota, zuen laguntzari esker Euskal Herriko bazter guztietara zabalduko dugu euskararen mezua, euskararen aldeko mezua, eta zuei esker korrika laguntzaileok korrika eginen dugu. Aurten gainera, inoiz baino errazagoa izanen da edizio honen segimendua egitea app berrituaren bitartez, eta alderik onena aurkezpen hau bukatu bezain laster deskargatzeko aukera izanen duzuela. Beraz, eskuratu gaur bertan eta korrikaren gaineko berri bat bera ere ez galdu. Besteak beste, ez ahaztu, aurki ikusi ahal izanen dugula badon korrika AEK lehenengo bekaren irabazlearen proiektua. Abenduaren batean estrainatuko da Gasteizko printzipal antzokian eta ondoren Euskal Herriko hainbat txokotara iritsiko da. Ez galdu aukera. Eta listo, onaino, ez da berrikuntza gutxi, ez da? Bai, lasai, badakit guztiok, lasterketaren ibilbidearen zain zaudetela, baina horretarako pixka bat gehiago itxoin beharko duzu, Eta edizionetako abestia ere bai, lasai, iritsiko da. Horren berri ere berandu baino lehen emanen dizuegu, baina gure partez momentuz hauxe izan da dena. Eskerrik asko Santelmora hurbildu zareten guztioi, eta eskerrik asko aurkezpen honi etxetik jarraitu diozuen guztioi ere bai. Arro herri eta arro korrikan, herriz herri ikusiko dugu elkar. Aio!